Bai, alderdi politikoetatik etorritako ordezkariek gaurkoan gure artean eta hemendik aruntz hasita dauzkagun ordezkari politikoak aurkeztuko dizkizuek. Hemen nire ezkerretara lehena Xabi. Ezkerrean hitzakoa, barkatu. Bigarrena Loitzune Txarola, Eusko Alkartasunetik. Hirugarrena Txema Mercado, ezkerbatua berdeak ordezkatzen. Laugarrenik Joseba Alvarez, Sortutik. Bosgarrenik Ainhoa Beola, Aralarretik. Seigarrena Aien Oskoz, Alternatibakoa. Eta azkenik Markete Olano, EAJ PNV ordezkatzen. Bueno, gaurko mahai ingurua Donostiako gure esku dago ekimenak antolatu du. Ez dakienarentzat oso labur azalduko dut zer den gure esku dago ekimena. Gure esku dago ekimena da erabakitze eskubidearen aldeko ekimen herritar bat. Aldarri horrekin bat egiten dugun herritar guztiak batu nahi dituena. Beraz, hori, abertzale edota eskubidezale garen ororentzako lekua duena, ez? Gure asmoa ahalik eta herritar gehien biltzea izango litzake, Euskal Herrira erabakitze eskubidea ahalik eta azkarren elkartzearen, eta bueno, gure asmoa hoxe izango litzake, ez? Bide horretan gure ekarpena egitea, ez? Hain zuzen ere, iruditzen zaigulako Euskal Herriak erabakitze eskubidea aitortua eta errespetatua izan dezan behar diren baldintza objektibo eta subjektibo guztiak betetzen dituela. Objektiboki badaukagu historia bat, badaukagu kultura bat, badaukagu hizkuntza bat, badaukagu lurralde bat, badaukagu hainbat elementu objektibo. Eta gero, subjetiboki, iruditzen zaigu herri honen gehiengo batek bat egiten duela aldarri horrekin, badagoela horren aldeko kontzientzia oso zabal bat eta posizio politiko oso nabarmen. Orduan, bueno, asmo horiek guztiak praktikara eramateko datorren ekainaren 8-rako gure esku dago herri ekimenak gizakate bat antolatu du. Ekainaren 8-an Durango eta Iruña batuko dituen gizakate bat antolatzera goaz. Eta apustua izango litzake, bertan 50.000 lagunetik gora parte hartzea. Orduan, bueno, horretarako Euskal Herriko auzo eta herri ezberdinetan gure esku dago herri ekimenaren talde sustatzaileak martxan jarri gara, gure kasua horren lekuko, eta horretan gabiltza, ez? Urratxez urratx, gure burua aurkezten eta erabakitze eskubidearen alde indarrak metatzen, ez? Orduan, bueno, Donostiari dagokionez, aste hau egokitu zaigu gure esku dago ekimenaren bozgorailu izateko eta zentzu hortan ekimenez osatutako aste bat antolatu dugu. Ez naiz deialdietan sartuko gehiegi ez luzatzearen, programazioa bertan daukazue, baina bai azpimarratzea nahiko nuke larunbata honetan antolatu dugun Donostiako gure esku dago ekimenaren aurkezpenerako. Orduan, aurkezpen hau izango da, esan bezala, larunbata honetan, goizeko 11 terdietan, Miramar jauregian, ez? Orduan, bueno, gaurko mahai ingurua, testu inguru horretan kokatu behar da, mahai inguru honen bitartez, gure burua ezagutarazten jarraitu nahi dugu. Esan bezala, erabakitze eskubidearen alde, ahalik eta herritar gehien bildu nahi ditugu, eta danon artean, erabakitze eskubide hori gaur bihar baino hobeto Euskal Herrira ekartzeko ahalegin hori hitzetatik praktikara eramaten saiatzen
ari gara, ez? Orduan sarrera honekin bukatzeko, gaurko mai inguruaren metodologiari dagokionez, hasierako hitzotza urtzeko edo ordezkari guztiei bi galdera luzatuko zaizkiek. Lau minutu izango dituzue bi galdera hauek erantzuteko eta jarraian herritarron tartea izango da. Osea, guretzako gaurko protagonista nagusiak zuek luzatzen dituzuen galderak ere izango dira eta haiei ba zuek ematen dizkie zuen erantzunak, ez? Ama hizkuntza euskera izango da, baten batek ez badu ulertzen, bueno, bolondresak eskatzen ditugu itzulpen lanak egiteko, orduan onduan baten batek sintesia egiten badu eskertuko litzake, eta bueno, baten batek interbentzioa gazteleraz egin nahi badu, ba, bueno, onartuko da, baina beti ere euskera lehen etxiz. Eskatzen zaizuena da, laburrak eta zehatzak izatea, zazpi partaide zarete, luzatu ezkeo bihar arte egon gaitezke, eta asmoa izango litzake, ba, behatzi gehatera amaitzea, ez? Orduan, labur eta zehatz, ba, bi aldiz ongi, ez? Orduan, besterik gabe, hasiera emango diogu gaurko mahai inguruari, esan bezala, aipatutako bi galdera horiek luzatu. Lehena izango litzake, erabakitze eskubidea, autodeterminazio eskubidea, nazio arteko ordenamendu juridiko ezberdinetan aitortutako eskubide unibertsala da. Orduan, bueno, bakoitzaren ustez, eskubide horri dagokionez, zertaz hitz egiten ari garen, labur-labur azaltzea izango litzateke, ez? Eta zentzu hortan zein den eskubide horrekiko zuen posizioa, ez? Hori lehenengo galdera. Eta gero, bigarren galdera, askotan nahi eta edo nahi gabe, erabakitze eskubidea eta norberaren proiektu politikoa nahastu izan dira. Orduan, hori, bigarren galdera izango litzake, erabakitze eskubide hori ardatz gisa hartuta, zein dan bakoitzaren proiektu politikoa. Hori ere, mesedez, modu laburre. Orduan, gehiago luzatu gabe, orden honetan tokatu da lehen bi galdera hauek erantzutea, orduan Xabi, egurea da hitza. Gonbidatu ditugula, PSek ezezkoa eman digu arrazoirik argudiatu gabe, eta PPren kasuan oraindik ere erantzunaren zai gaude. Erantzutekotan geratu dira eta bueno, azkenean ez dira ez bertaratu eta ez erantzun. Orduan hori besterik gabe informazio gisa jakin dezazuen. Eta gero bigarren apuntea, bueno, lehen erronda honetan ikusi denagatik hemen ordezkatuta dauden alderdi politiko guztiek bat egiten dute erabakitze eskubidearekin. Orduan hori, herritarrek luzatzen dituzten galderen bueltan eskatuko litzakena da gure artean egon daitezken ezberdintasunetan sakontzea baino batzen gaituenaren gainean aritzearena. Helburua izango litzake gaur erabakitze eskubidea hemendik indarberrituago ateratzea, ez? Eta horretarako bakoitzak bere esfortzua edo ekarpena egitea, ez? Hori esan da, hori, galderak egiteko turnua zabaltzen da, zuena da hitza. Galderak izan daitezke norbaiti zuzenean zuzendutakoak, kasu hortan pertsona horrek, ordezkari horrek erantzungo luke lehenik, gero bestek aukera izango lukete, bere iritzia emateko, eta bestela nahi duzuen ordenean erantzun. Beti ere, labur eta zehatz, esenez. Eta beste Eskozia aipatu da, eta kereken gertatzen dena da, estatua kulturartekotasuneko politikan murgiltzen dela. Eta horret erresten du, gero, kebeke horrelako ba, erabakitzeko eskubideak eta erreferendunak egin alizatea. Eskozian berriz, Britania handia bere politika ez du kultur artekotasunean oinarritzen, baina bai kulturanistasunean. Eta hor dago bakoa. Estatu Espainolan berriz, nazio bakarra onartzen du. Estado-nazion modernoa oinarritu zenean bezala. Hizkuntza bakarra, herriate bakarra. Ez du onartzen, eta hor dago bakoa, guk eduki genuen gure garaian,
estatutu berriarekin, eta hori datorkio, nire iritzitan behitzat, Kataluniari gauza bera. Nola etxi arresi hori. Hori da, nire galdera, hori zen. Ni pixka bat, berreskuratzen zuk hartzen zenun hildoa, ez, batzen gaituenak, eta nik uste batzen gaituen horretan, nabarmen dut daituke, pixka bat, alde batetik arrisku bezala ikusi den zerbait. Nik uste dut guztiz kontrako gara. Aipatzen zenun ezkarreko perfil hori, ez haute gaitun egosten zenion sortu di. Nik ulertu lehi duzu ezkerreko muturreko lehentasunezko hori egotxin nahi diozula benetan hitz egiten erizianaz da herritar sektoren interesetaz. Nik uste dut Euskal Herriko prozesu guzti hau eta Katalunia horren adibide argia da niretzako nekez ulertu daiteke Kataluniako prozesua arlo sozialeko aktibazio hori gabe. Hau da, ez dira berez loreak bezala hazi soberanista Katalunian, baizik eta azken sortze eman urtetan egondan errebolta soziala eta egondan lan arlo guztietan, interklasista inkluso. Egondan errebolta horren lurretik sortutako zerbait eta zari gara nazio izagera arekin nahaskuta eta mila, baina nik uste torba dago laskintza sozioekonomiko bat eta nolabiteko proiektu sozial bat. Euskal Herrian niri lehien arduratzen dagoen eta nora guztia mamari begira nago hor parean dudalako da lurraldetasunaren kontzeptu hori, baina ez arazto bat bestela, baizik eta arazto ikusten den lekuen nik aukerak ikusten ditu. Nik uste zerbaitek artikulatu albalin badu gure eskuren sustraia eskaintza soziala izango da, hau da. Herritar sektore gehiengoaren alternatiba sozial bat eta nolabaiteko konstituzio sozial bat Euskal Herrian etzako. Konstituzio sozial bat nik uste dut bai ezker muturreko, bai ezker herriko, bai ezker tierrak ez direnak, bai klase langileria gehi, beste klase langileria edo interklasismo horretan mugitzen dira sektore empresarial bat nolabaiteko adostu dezaketen mantzada sozial bat. Nik uste hori da alternatiba. Bestela nekez ulertuko dugu mapa hori begiratuta nola demontre sortuko dugun batuko gaitun alternatiba bat eta erabakitzeko eskubidearen leku golde bat hor aurrean daukagun mapa oso horretan. Niretzako alternatiba aurre dato bat, guztu nahi netorrela dato bat jaso duna Nafarroari buruz publiko ditute. Berroita marmila pertsonek, larenta berroita mairu eurorekin bizitira Nafarroan. Nik uste dut lurraldetasuna eta erabakitze eskubidea hori berezko problema bat ulertzean datzala, argita gara. Hori ulertzen ez dugun bitartean, nekez erortuko dut, nik uste dut ulertzen dugula. Eta maia horren adibide da. Bitartean horretara helduko diot, ez dut egin horrez, bitarte horretara nik uste dagoela funtsa, ez futurismo eta bai. Kataluniako eredu hartzen baren dugu nik uste dut guztiok adostasun batetara iratzea konfrontazioa estatua, fasista, bestia, estatu espainola horren denok ados gaude, badakegu zein daukagun parea. Baina arazoa dator bitarte horretan ze pausok eman dezakegu nolabaiteko gehiengo hori osatzeko eta bitarte horretan ere gehiengo hori osatu dihoa. Sindikatuak interes batzuekin, herri mugimendua beste batzuekin, baina nik uste konformatzen dihoala herri honentzako eskaintza bat izango dena eta ez dena bakarrikan abertzalentzako eskaintza bat izango eta nolabait atraktibo dugu duguna. Lurralde batean justizia soziala honen oinarritutako lurralde propio bat. Nik horre lurretzen dut, berria hori dela gutxi erakutzen dut hori, zer da berria galdetzen zioten interte bat eta zer dezun hori. Justizia soziala oinarri daukan territorio bat, edo zein munduan. Oso, mantzaga soziala eta bintarte bi konzertu egin gaipatu ditu. Zeu zer esaneko? Herritar protagonismoa aldarrikatzen duzue, baina herritar protagonismoa bere interesak ordezkatzen hasten denean, forman hitzak hartzen ditu, nahazten da, ez dihoa konpartimentu estankotan, Nafarroa hitz egin dut eta Nafarroan badago aldaketarako asanblada bat, jeltzaleak daude aldaketarako asanblada horretan, UGT-ko militanteak daude, komisionesakoak, badago izkerduendiakoak, badago sortuko jendea, badaude asanbladetakoak, kapaz izan dira malau puntutako aldarrikapen tabla bat egiteko, eta oso modu naturalean hitz egiten da euskal simboloez, oso modu naturalean hitz egiten da hezkuntzaz eta beste arazo sozial batzutaz, eta nolabaiteko agenda bat adosteko kapaz izan dira. Nik esaten duenean sozialak, ez nago esaten soziala
hegemoniko izan behar den edo ez. Nik argi daukat aliantza politiko interklasista batez mintzatzen ari garela. Eta seguro hor, bildurra ez dala izan behar komunistei eta horrelako mamuei. Tamales oso gutxi bai dira Euskal Herria. Baina nire ustez, horrek ez du esan nahi, nolabaitzeko, igual ezkerrarekin lotzen ari gara, herritar interesei lotzen zaizkion aldarrikapenak, hau da, Lomceren batzarra gonda irunean baita ere, eta horre alderdi guztietako kideak eta egon gozian. Nik ez dut gure ezkerra nire ezkerra interesa. Osa, konzeptu egin ez dut, ez da bat. Gure alderdiak ez da kultura hori. Osa, eta horre esatez, kultura politiko diferentea bat dauzkagu, eta kultura politikoen diferentean, arteari barra dugu estrategia batera hartu bat. Niretzako, herritarren interesak zein diferentzia ditu, zein dan hobetsi behar dugun sistema ekonomikoa, edo ikuspegi sozialetik ze estrategia hartu behar dugun. Ba hori, erabakiko da, horretarako dauden instituzioetan, legebiltzarretan eta herritarrek boto eman ondoren. Eta gehiengo batek erabakiko dugu. Osaiz, eta horretik diot, segurun ez gaudela kultura politiko berdinean, beste ikuspegi diferenteak. Eta diot, horretik izan dut, nien ez dela sartuko segurun ez duzatzen ari zera markoan, ni beste marko bat dut dago. Eta tradizio politiko diferenten artean, marko diferenten artean, elkarren arteko terreno bat ere egiten funbara dago gula, estrategikoa. Hori da nire tesia. Horretik diot, esatu duzu, kontu bat, igual, uste duzuna dala, obidade bat, baina niretzako ez da obidade. Matitxiki bat, matitxiki bat, matitxiki bat. Eta bate, bere buruan dituzte. Eta soberan erabakitzeko eskubidea aurrera mintzatzeko sortu den ekimen hau, gure esku dago. Prinzipioz, bilatik gara zantza, ekaileko bederatziak bukatuko da, gero aurrera jarraituko duena da ez, hemen kompromisoa garen erabakin beharko dugu, aurrera jarraitu erri mugimendu bezala ala ez, ala dena bukatutzaten emakarra. Eta aurrera eramati erabakitzen badugu, gure helburuak oso diferentziak eta portaerak eta ekitaldiak eta alderdietatik oso urrunik ibiliko garela. Eta hemen horrein goz, horrein erako betu zaituztegu eta eman behar dauzkagu, ez da, eta horrein erako. Zuen perspektiba azaltzen ari zarete, oso ondo, baina guk ez dugu zuen perspektiba hori zergatik hartu beharrik. Guretzat agian zuen perspektiba gauz batzutan ona izan diteke aprobetsagarri, baina beste zer hamaika gauzetan oso kaltegarri, oso diferentea, erabakiak oso diferenteak eta beste mundu bat ez ibili beharra izango genuke. Hori izan nahi zen bat. Bale, ingo guna da. Ego bitzen duzure erabakitzeko eskubidean alde. Eko gure esku dago ekimena, baruz sartu da. Horren alde gaude, eta galdera franko eta zuzen bat. Beti esan duzu ez duek herri bultzaera edo herri kompromisoa beharrezko duzu bela. Gure esku dago, horretan hasia dago. Zer elkarlan ere muak topa ditzazkego alderdi politiko eta herri ekimenaren alderdika, zer bakoetan gure alderdika bani magoa, bani magoa, zer. Batasun batek barruan ez bani modu lorten, azkenean beste ekimen bat izango da, ez, inungo jarraipenik izango duena, horren, ahazten horako elkarlan ere muak ikusten dituzbe, bai alderdien alderdikan eta herri ekimenen artean baldin badago, ez baldin badago, esan, ez gu, ez gu, zuen aldetikan jarraitu, gukula aldetikan jarraitu. Nengo aldera... Da, igual ikusen dut ez dela, enbera hori ditu da, denak dut dela, erabakitza eskubidearen alde. Ulertzen dut ere, eta aizte aste horran sartu, baina, bueno, naziotasuna edo herri sentimentu desberdin bat izan dezakezuela, hemen isintza gauden guztiak bezala, eta hori nintzen Euskal Herrian nabarmena dela.
baina ez aztoko, erabakitzeko eskubidearen alde egiteko, arde daukat. Baina, bueno, nire galdera zuzena da. Denak alde egon da, zer zaudete prest galtzeko, partido politiko baitako gezkainik ez dela, herritak modura irabazteko. Errepikatu galdera, mesedez?